Kaixo, kaixo, super txiki eta super familiak. Badakizute sinesmen mugatzaile asko ditugula? Badakizu zer diren? Seguraski txikitatik helduek zaintzen gaituztenak edo irakasleek eta ingurukoek sartu dizkiguten sinesmen batzu dira bere intentzio honekin, baino agian gaur egun kalte egiten digute. Gogoratzen zea elefantearen histori hori, zirkoan kautibo zegola eta txikitatik egurtxo txiki bati lotuta zegoenez, saiatu zan askatzen, baina etzun lortu eta gerora kriston indartxu eta altua intzanean, etzalako ez da saiatu barruan zeukalako sinetxita ezintzuela. Aplikatu hori guztia zure bizitzan eta ahaldundu zaite. Hortarako bakizu nere abenturadun liburuak dituzula, hortxe zure eskuran nere web orrian. Animo familia!